got latches for windows, handles for doors, grinders and scrapers and sanders for floors. Bidenia goiatzera, industria etorri gara, zehazten zetaka enpresako arkeologok. Bueno, orain dela bi urte, 2011an etorri gina lehen aldiz, dokumentuetan eta liburuetan agertzen zen Eliza zahar baten aztarnak bilatzera. Iromendiko San Pedro Elizaren aztarnak. Urte hartan, aur baten hilobi bat topatu genuen. Eta hurrengo urtean, 2012an, Eliza zahar horren aztarnak izango liratekeen horma bat eta beste lako harri batzuk topatu genituen. Eta hori dela eta, bueno, urtean, induzketa sakonago bat egitera etorri gara. Horretarako, bueno, aztarnategia kuadrikula erabatu dugu, eta era horretara aztarnategiak kuadroz-kuadro erazehatzean induzteko modua jarri dugu. Aurtengo asmoa, hilobi horren eta hormaren inguruan zegoen, edo horma eta osatzen zuen Eliza horren aztarna etopatu nahi genituen. Eliza horren barrukaldeko eremua aztertu nahi genuen, eta horretarako, kuadroz-kuadro zabaltzen hasi gara aztarnategiko azalera. Bueno, ikusi dugu, iaz topatutako horma horren, inguruko beste hormak eta Eliza zaharra osatuko zuten horma horiek, ez ditugula topatu. Hasiera batean, hilobiaren itxura dela eta itxura eta egitura eta nola eginda dagoen ikusita, pentsatu genuen Eliza hori 11-12 mendikoa izan litekela. Eta hilobi hori garai hartakoa dela esan dezakegu bere itxura ikusita. Hala ere, iaz topatutako horma hori ikusi dugu beranduagokoa dela. Eta aztarnategi honetan, 19. mendean desagertu zen ermita baten arrastoak daudela, bai 11. mendetik, hamaikagarren mendetik aurrera, hau da, 16. mendekoak eta ondorengoak. Eta horma hori beste garai horietako batekoa izango litzateke. Oraindik ez dago datu zehatzik, baina 16. mende ingurukoa izan daitekeela pentsatzen dugu. Hala ere, ikusten ari gara, aztarnategi honetako geruza zaharrenak aurkitzen direla frisarekin edo haitzarekin kontaktuan. Hau da, kontaktuan eta batzutan gainera hau hautsiz. Hau da, topatu ditugu poste zulo batzuk edo abeak lurrean finkatzeko egindako zulo batzuk eta ikusten ari gara egitura horiek egon daitezkela baita ere, hilobi horrekin lotuta edo. Orduan, aurtengo lanei esker jakin duguna da, Iromendiko San Pedro Elizak aztarnategi honetan utzi zitula aztarna bat baino gehiago, hau da, hilobia eta horma hortaz gain beste garai batzutako aztarnak ere bai. Eta horregatik interesgarria da ikusi dezakegulako ermita edo Eliza zahar horren garapena denboran zehar eta menderik mende, ez? Beste kontu bat ere badago interesgarria dena eta da suaren aztarnak topatu ditugula aztarnategiaren geruza batzutan. Eta ikusten dena da garrantzizko zu bat egon zala, errekuntza bat jasantzuela templu horrek, eta horren ondoren ere errekuntza eta birmoldatze lan batzuk egin zizkiotela. Horrein dik, goiz da nolakoak izan ziren esateko, baina lanen ari gara hori eztatzen. Kontua da, ikusi dugula,
ba, aztarnategi hau uste baino konplexuagoa dela. Eta horregatik, Eliza Zaharrenaren egiturak eta aztarnak topatzeko lan gehiago egin beharko dugula. Orduan, ari garen lehenik eta behin da, ba, 11. mendeko tenplu horren, edo, indela 1000 urteko tenplu horren inguruko aztarnak, eta gaur egungoak edo bueno, lurrazalekoen artean dauden geruza horiek aztertu behar ditugu zehaz mehatz, gero ondoren, horien azpian zer dagoen begiratu alizateko, eta ea hilobi horren garaiko zer nolako eraikuntzak edo geruzak topatzen ditugun ikusten. Always think it's funny, gets me every time. I wonder about a happiness and money, tell it to the bread man. But you might get lucky now and then. You win some, you might get lucky now and then. Yeah, you win some,